abertzaleagoa gehien oiukatzen edo arropusten dena, gehien egiten duena baizik. Eta horretan ibilbide bikaina erakutsi dezakegula uste dut. Eusko Jaurlaritza mantendu genuen erbestean, autonomia estatutoa lortu genuen, horren aurrean herri batasuna abstenitu egin zen. Lehenengo Eusko Legebiltzarra 1980ean eratu zen, eta lehen 55 urteak bihar ospatuko dira. Herri batasunak ez zuenan parte hartu. Harrezkero, hasten joan gara. Eta gero eta askeagoa gara, zailtasunak zailtasun eta jarri dizkiguten traba guztiak gaindituz. Sasi guztien gainetik, talaino guztien azpitik. Eta holantxe jarraituko dugu. Horretarako, nigandik hasita, nire buruari, baita erakundetako gure ordezkari guztiei, alderdiko burukidei eta alderdikidei 3 gauza eskatzen dizkiet. Batasuna, eredugarritasuna eta apaltasunak. Denok batera, utz dezagun larrua gure aberriaren eta berton bizi direnen ongizatearen alde. Eta entzun diezaiegun, haiek izango baitira gure bidea gidatuko duen iparrorratza. Batasuna, eredugarritasuna eta apaltasuna gizartearen zerbitzura, gure aberriaren zerbitzura beti.